Kaixo, bi bideo gehiago egingo ditugu, bi ariketa gehiago egingo ditugu bideo honetan. Eta, lehenengoa da, hau, kalkulatu P puntutik R zuzenarekiko distantzia, R zuzena A eta B puntuetatik pasatzen bada. Orduan, badakizue, puntu batetik zuzen baterainoko distantzia kalkulatzeko, zuzena egon behar dela idatzita modu orokorrean, bale? Orduan, egin behar dugun lehenengo pasua izango da kalkulatzea R zuzenaren ekuazio orokorra. Momentuz, dakiguna A eta B puntuak dira. R zuzena puntu horietatik pasatzen delako, bale? Orduan, lehenengoa da kalkulatzea R zuzena, bale? Orduan, horretarako AB vektorea egingo dut. AB vektorea izango da -bi, izango da bat -3 eta 0 -bi, bale? Eta orduan hortik atera aldut adibidez R zuzenaren malda. -bi zati -bi, orduan R zuzenaren malda izango da bat. Orduan, A puntuarekin eta maldarekin erabiliz, malda puntuaren ekuazio egingo dut. I menos I sub 0, malda por X menos X sub 0. I sub 0 da A puntuaren bigarren koordenatua, malda da bat, X menos X sub 0 da hiru puntuaren lehenengo koordenatua. Hartu egin dut A puntua, bale? Eta A puntua da 3, Bale, ordenean jarriko dut, I menos bi, X menos 3, pues X menos I minus bat berdin 0. Bale, X menos I minus bat berdin 0. Pasatu dut dana beste aldera. Orduan hau da, R zuzenaren ekuazio orokorra. Eta orain, kalkulatu behar dut P puntutik R zuzenerako distantzia. Bale. Gogoratzen dizuet, P puntua da el bi zazpi. Ezabatuko dut. El bi zazpi, bale. Eta R zuzena da X minus I minus bat berdin 0. Bale, orduan distantzia kalkulatzeko B-an jartzen dugu I-zaren koefizientea berbi plus I ondoan dagoen koefizientea plus bi, ¿vale? Entonces, I-zaren koefizientea da bat eta I koefizientea da minus bat. Eta goian, biderkatzen dugu puntuaren lehenengo koordenatua bider I-zaren koefizientea plus puntuaren bigarren koordenatua bider I koefizientea plus gai askea, ¿vale? Orduan hau da... hau da bi minus zazpi minus bost minus 6 goian eta behean erro bi. Bale, badakizue distantzia izan behar dela positiboa eta orduan goikoa jartzen dugu positibo. 6 erro bi eta orain kenduko dut erroa biderkatzen goian eta behean bider erro bi. Orduan hau da 6 erro bi zati bi, hau da, 3 erro bi. Vale? Bien, ekuazio orokorra zeinu saldatuta badaukazue, adibidez, isa eskerrerantz pasatu duzuelako, zeinu aldatzen direla, baina ebazpena berbera da. Ze azkenean, transformatu edo bihurtu egiten dugu positibo. Vale? Benga, bigarren ariketa. Kalkulatu erronbo baten azalera, erpinak hauek izan da. Erpinak dira bertizeak, bale? Orduan, badaukagu marrazkia egin dizuet. A puntua eta A puntua da el bat 0. C puntua da bost 0. B puntua da el 3 lau. Eta D puntua da 3 minus lau. Eta eskatzen didate kalkulatzeko erronboaren azalera. Bueno,
Pues jakin behar dugu zein den erronboaren azaleraren formula. Azalera da diagonal nagusia, bider diagonal txikia, zati, bi. Diagonal nagusia da, edo diagonal handia da handiena, bale? Orduan, diagonal handia da BD puntuen arteko distantzia, bale? Distantzia DB, AD, B puntutik D puntoraino distantzia. Eta hori, nola kalkulatu aldugu? Pues kalkulatu aldugu eginez BD vektorea eta bere moduloa. Ze BD vektorearen moduloa izango da bere distantzia. Diagonal txikia da AC puntuen arteko distantzia. Eta orduan, kalkulatzeko haien arteko distantzia, egin aldut AC vektorea eta bere moduloa kalkulatu aldut. Vale? Orduan, BD vektorea zein izango da? Pues egiten dut D menos B. 3 minus 3, 0. Minus lau, minus lau, minus 8. Eta BD vektorearen moduloa izango da errokarratu lehenengo koordenatua berbi plus bigarren koordenatua berbi. Osea, hau da erro 74, hau da 8. Vale? Bien, AC vektorea kalkulatzeko egingo dut C menos A. 5 minus bat, lau. 0 menos 0, 0. Vale, orduan AC vektorearen moduloa izango da errokarratu lehenengo koordenatua berbi plus bigarren koordenatua berbi. Hau da erro 16, hau da lau. Orduan, datu hauekin joango naiz hona eta azalera izango da diagonal handia, 8, bider, diagonal txikia, lau, zati, bi. Orduan azalera izango da 16, unitate karratu jarriko dugu, ez dakigu zein den neurria, unidades kuadrados. Oso ondo. Vale? Orduan, beste forma bat da, praktikatzeko moduloarekin, vale? Orduan, azalera da, ariketa hau ebasteko jakin behar dut zein den erronboaren azalera. Gogoratu behar dut DBH-tik ikasitakoa, vale? Orduan, erronboaren azalera da diagonal handia, bider, diagonal txikia, zati bi. Eta diagonal handia da B eta D puntuen arteko distantzia. Jarri egin dut horrela berdez idatzita, vale? Eta gero, diagonal txikia da A eta C puntuen arteko distantzia. Jarri egin dut hemen B-ean, vale? Eta distantzia da vektorearen moduloa. Orduan horrela kalkulatzen dut. Bale listo. Beste ariketa gehiago egingo ditut hurrengo bideoetan. Venga, animo!